Euskadin zaintza partekatuaren legea onartzea derrigorrezkotzat jo du berriro Gipuzkoako guraso bananduen elkarteak gizartearen eskaerari erantzuna emateko. Esan behar dugu, gizarte eskatzen du lagu, gure elkarteetan etortzen diren bikoteak normalean 80% eskatzen dute zaintza partekatua. Ez dute ulertzen zergatik Euskadin ez, eta Nafarroan, Katalunian, Valentzian eta beste erkidego batzuetan baduten zaintza partekatuaren legea. Gurean, zaintza partekatua epaitegietara heltzen diren kasuen 9% dira, Europako beste herrialde batzuetan gertatzen denetik urrun. La media de custodias compartidas están en torno al 20%, por ejemplo, estamos hablando de Dinamarca, Holanda. Suedian iaz ikerketa zabala egin zuten zaintza partekatuan hasi izan dituzten 165.000 neraberen artean eta ondorioak argiak izan dira. Los niños en custodia compartida están mucho mejor que los niños en custodia monoparental en todas las áreas estudiadas. Neska mutiko hauek erakutsi duten ongizate eta osasun maila altuagoa izan da guraso bakar baten zaintza izan dutenek baino. Etxebizitza aldaketak ere ez die inolako kalterik eragin.